Egun ondanoi, hasiko gara gaurko osoko bilkuragaz. Lehenengoko puntua, 2025ko maiatzaren 30ko osoko bilkuraren akta onartzea. Baten bateko adeko, zeo zarrezatekorik? Bigarren puntua, 2025ko 120 fakturen zerrenda baliozkotu eta onartzeko proposamena. Kontu hartzaietzako eginkizuna ez betetzea, 2025ko 9. espedientea. Fundación Alfonso Líbano Firestone. Miren, mesedez? Bai, kaixo, egunon. Hau jorratu genuen pasadan asteko antolakuntza batzordean, eta beste aldi batzutako moduan jaso dia bitxosten teknikariarena eta kontu hartzaileena, eta dagozkin faktura erlazioa, da faktura bakarra 2.220 eurokoa. Da gastuaren xedea da Green Power zirkuitu antolatzeko laguntza teknikoa, eta, teknikariaren txostenak komentatzen duen bezala, 2025ko txailean Firestone Fundazioak Green Power zirkuitua antolatzeko laguntza teknikoaren proposamena aurkeztu zuen. Martxoaren 23an Green Power Iberia nazioarteko zirkuitua izeneko proba egintzan Globins modalitatean, 9 eta 11 urte bitarteko aurrak estima bultzatuz eta beraien autoelektrikoak diseinatuz eta eraikiaz, eta hainbat zirkuitu lasterketa eta egin zian, ikasturte akademikoaren zehar, eta hortarako egin behartzan laguntza tekniko hau ez lehitzeko behartzan prozedura etzala jarraitu, baina zerbitzua ondo eman zala, aldez aurretikan aurkeztutako horrekontura egokituta, fakturatako prezioak ziala merkatukoak, etzala asmotxarrez jokatu, nagusiki hori, eta gero badagola baita ere dirua, eta komentatzen du ze kontutatikan, ze aurrekontu partidatatik jorratu. Eta kontu hartzailearen txostenak, esaten du, bermatzen dula teknikaren txostenak bai prestazioak benetan gauzatu zirela, fakturatutako prezioak onak diala, etzala fede txarraz jokatu, eta ondorioztatzen du badagola aurrekontu kreditu nahikoa eta egokia proposatzen den gastua ordaintzeko, eta ez dela bidezko aipatutako egintzak berrikustea. Eta gainea zehazten du, beti egiten dugun prozedura zein da, hau da, batzorretikan pasa, osoko bilkuratik onartu, eta orduan ja ontzat emango eltzateke. Batzordean jorratu genuen eta gehiengoz onartu zen. Eskerrik asko, mire. Bai, egunon, gu batzordean azten ditugu ginen, alare emon genduzan arrazoiak, abstentzioaren arrazoiak emon genduzan batzordean, baina, azken finean beste batzuetan ere egindan moduen, eskola desberdinei be beste laguntza batzut emon jaki olako programak aurrera ataratzeko, orduan kasu honetan be guk ongoan baiezkoa boskatuko dugu. Alanda be, aipagarria iruditzen jaku, kasu honetan kontu hartzailearen zera hori, ez da? Kontu hartzaileako eginkizuna ez betetzeak espedientea ere. Kasu honetan olako fakturatan sekule bez ez du ikusi, bai ikusi dugu. Batez ere, lizitazioak aurrera joan ala, eta bitartean lizitatu ostean beste enpresa barri bat sartu arte egoten diren fakturetan, edo egiten den lanagaitik fakturetan bai ikusi izan dugu, baina ez olako fakturatan eta digarrie iruditu jaku. Orduen, beragaz egonda, argitu dozkun zergaiti dan, eta zuek ere kontuen hartzeko gauzak egiterako orduan. Orduan, hori esan da, baiezkoa emongo dugu puntu honetan. Zeusar nahi oso saltzea? Bai, mea culpa, esan behar dut. Azken... Zer? Bai, ipinite dago, igual ez da ikusten eguzkiz egaitik edo... Ni begitxe ikusten dut, bai, egie da, eta aiegesan baimena, lur baimena, izen ziren bi faktura, bi aurrekontu diferente, bat ambulantzizena, ambulantzise bat bihar salako, eta beste eskatu zuten lurraren, ez dakita lezek azaldu badotxuen, lurraren eskarian bertan, azkenengo partean agertzen zen aurrekontua
dominak eta hainbat gauzarena. Eta orduan, esan behar dut agian, mea kulpa, ez ginela joan azkenengo partera arte, eta ez genuela aurrekontu moduan ikusten. Orduan, bai. Mila esker. Hirugarren puntua, 2025ko ekainaren 3ko bueno, 1307 alkatetza dekretua berrestea. Anartz, mesedez? Egunon, danori. Gai hau pasadan asteko Lurraldeko Batzordean aztertu zen eta EAJ eta PSeren botuekaz onartu zen. En este punto se aprobará la ampliación del plazo de ejecución de las obras descritas en el proyecto municipal correspondiente al Polideportivo Burgoso en 24 semanas. Los motivos de esta ampliación son los siguientes. Retrasos en la fase de excavación y cimentación por episodios de lluvias intensas que, sumado a las características poco drenantes del terreno, provocó la acumulación de agua en la parcela. Recálculo en la estructura para aumentar su capacidad portante para la instalación de paneles fotovoltaicos en la cubierta. Actualizaciones de normativa, como es el caso del Código Estructural, que han requerido rehacer los cálculos de todos los elementos de hormigón armado. Mejora de la solución constructiva de cubierta, escalonando los faldones de la misma y ejecutando una estructura metálica de sustentación de los muros cortina. Reorganización de la sala polivalente en la planta baja, lo que ha implicado modificaciones en el falso techo y en el sistema de climatización. Y por último, coordinación con el equipamiento del edificio, haciendo necesario el retraso de algunos trabajos y el cambio en la planificación en la ejecución de las instalaciones. Por todos estos motivos, se ve necesaria la ampliación del plazo de ejecución de las citadas obras en 24 semanas, de conformidad con lo señalado en el informe de la Dirección Facultativa y en los informes de los técnicos municipales. Beste barik. Bai, bueno, puntu honetan eta horrengo puntuen Urgoso tratatzen da. Argi eta garbi azaldugu udalbatza honetan eta baitza batzordetan zein dan Urgosorekiko EH Bildu dekon posizionamentua. Zorritzarez ez dugu ikusten egiten ari dan egitura hori, edo polikiroleldi, kirol instalazio hori azetuko duenik ez da saskibaloi bera bez. Eta bertan, dirutza bat sartuko dugu zornotzar guztiok. Argitu dugu, kasu honetan datoz 3 puntu desberdin, bata da luzapena, arrazoegaitik, hori ulertzen dugu. Azkenean obrak egoten direnean argi dago, badakigula nos azten diren obrak, baina askotan nos amaitiko diren gatz izaten da horre ikustea. Bitartekoak, harritu indosku gala ere, hemengo puntutan gauza batzuk, badibidez apaian azpian jarri beharreko gauza batzuen gaitik berriro berri ikustea, petzaten genuen hori ja, eta holan adirazi egin zen batzordetan, berba eginda zegoela bertak erabiltzaile guztiekin zeintzu diren eure behar diren espazioak eta gauzak edo egiturak, eta bapatean etortea ontze, zapaian azpian edo tetsuan jarri behar direla beste sistema batzuk, harritu iten dozku. Alan dabe, hor izten dugu gure hausnarketa, eta lehen komentatu indoten moduen, 3. puntu honetan, 3, 4 eta 5, EH Bildun Urgoso odalata dekon iritzia kontuan hartuta, ezetza boskatuko dugu. Gu bai proiektuaren kontra agertu gara behin eta berriz, ulertzen dugu behar izan teknikoak, eta baina, puntu honetan eta hurrengoan, 5. ez, zeda igurkokoa, kontra boskatuko dugu. Bale, kontra boskatzen dugu. Laugarren puntura, Betarragane sektoreko SZDO partzelan Urgoso kiroldegia eraikitzeko exekuzio proiektoren aldaketa onartzea. Anartz, mesedez? Bai, puntu hau Lurraldeko Batzordean aztertu zen bebai eta EAJ eta PSeren botuekaz onartu zen. En este punto aprobaremos la modificación del proyecto de ejecución del Polideportivo Urgoso en Betarragane. En los últimos años se ha producido una evolución en el ámbito energético,
lo que ha llevado a considerar necesaria la actualización del sistema de climatización y ventilación del edificio. El sistema original de proyecto se basaba en el uso de gas natural como fuente de energía y se sustituye ese sistema por una instalación de bomba de calor que prescinda de combustibles fósiles en favor de sistemas eléctricos de alta eficiencia, descarbonizando la instalación y reduciendo las emisiones de gases de efecto invernadero y reduciendo el consumo energético. Dicha modificación no supone ningún incremento económico para la actuación y para la ejecución de dichos trabajos procede un incremento en el plazo de ejecución de 6 meses. Vistos todos los informes, tanto la dirección facultativa como los informes técnicos municipales, procede la aprobación de la modificación del proyecto laugarren puntuan eta hurrengo puntuan izango da kontratuaren aldaketa eta epearen luzapena. Itatzekorik? Vale. Vale. Bosgarren puntuan, Urgoso kiroldegiari dagokion udal proiektuan deskribatutako obretarako kontratu aldaketa onartzea. Bueno, esan dakoa. Seigarren puntua, San Miguel auzoko Igurko Oru egoitza dagoen aita pasionisten ekipamendu partzelari dagokion xehetasun azterlana behin betiko onartzea. Anartz mesedez? Eguno berriro. Hau lurreldeko batzordean aztertu gendun eta hau batez onartu gendun. En este punto aprobaremos definitivamente el estudio de detalle correspondiente a la parcela de equipamiento de los padres pasionistas y donde se asienta la residencia de Igurko Orue en el barrio de San Miguel. Con este estudio de detalle modificaremos las alignaciones máximas de la parcela para la incorporación de elementos constructivos que mejoren las condiciones de accesibilidad y seguridad, con el objetivo de poder colocar unos ascensores que solucionen los problemas actuales de movilidad interior de la residencia y poder adecuar parte de sus instalaciones para generar una salida de emergencia. Zazpigarren puntua, osoko bilkurari aurrekontu aldaketaren behin betiko onarpenaren berri ematea. Kreditu gehigarrien, bigarren espediente eta egonkortasun txostena. Miren mesedez? Egunon, hau aurtengo apirilean 30 egin zan osoko bilkuran hasiera batean onartu zan Amoribeta Etxanoko udala aurrekontu aldatzea, kreditu gehigarrien bigarren zenbakiko espedientea. Jendaurrean ikusgai jarri zan maiatzaren 2 Bizkaiko aldizkari ofizialean argitaratu ostean, eta ez erreklamaziorik aurkeztu eta horren erabakia behin betikotzat jozan eta argitaratu zan berriro aldizkari ofizialean maiatzaren 29an. 8. puntua, osoko bilkurari hiri hondakinen bilketa, garraio eta tratamendu zerbitzuen tasa arautzen duen ordenantza fiskalaren behin betiko onarpenaren kontu ematea. Miren mesedez? Bale, hontan, goatuko zaten, martxoaren 28an, ohiko osoko bilkuran, hiri hondakinen bilketa, garraio eta tratamendu zerbitzuen gatiko tasa arautzen den ordenantza fiskala, zerbitzuak emateagatiko edo administrazio jarduerak egiteagatiko tasak arautzen dituen aurreko ordenantza fiskala aldatzen zuna, hoi onartu zen behin-behinekoz. Apirilaren batean argitaratu zen behin-behineko horretan aldizkari ofizialean, eta araudiaren arabera interesdunek ez dute zer reklamaziorik, ez iradoko ezunik aurkeztu, eta orduan erabakia behin betiko honetxitzat jotzen zen, eta hori argitaratu zen Bizkaiko aldizkari ofizialean maiatzaren 26an. Batzorrean egin genuen moduan, eta irutze garrantzitsua baita ere hor komentatu genuen, gauza batzuk argitzea hondakinen bilketa tasaren aldaketa honek erabakia garrantzitsua dalako udalerriarentzat, eta nagusiki zehaztu nahi unazan, neurri honek Europako eta Estatuko araudiaren eskakizunei erantzuten diela, hain zuzen ere sortzen duen zabor kantitatearen araberako ordainketari, hau da, gehien sortzen duena, gehiago ordaintzen du printzipiora dagola egokitu beharra, eta hori egin zen. Orain arte, ordaintzen zen tarifa lau bat etxe guztietan, eta ekainean jaso genuen errezibotan uraren eta sanemenduaren lehenengo hiruhilekoei dagokion zenbatekoaz gain, zabortasaren 2025ko lehenengo eta bigarren hiruhileko zatia kobratu da. Batipat
uztailaren batetik aurrera ordonantza berri hau izango degulako indarrean. Zalantza desberdinak egondu dira, eta naiz eta oharra egondu zen, eta batzordean komentatu genuen, iruditzen zaiten garrantzitsua gaur plenoan ere komentatzea. Datorren uztailaren batetik aurrea, zabortasak uraren eta sandemenduaren ordainagiritik bereizi egingo dira, etxe bakoitzak zaborraren zerbitzuaren benetako kostua modu espezifikoan, bereizian eta ez defizitarioan islatzeko. Eta irailean beraz, bi ordainagiri desberdin jasoko ditugu. Bata uraren eta sandemenduaren ordainagiria dana, akuarbetik, orain arte bezala, eta beste udaletik 2025ko 3. hiruhilekoari dagokion zabortasari dagokiona. Eta hori izango da espezifikoa eta bereiztua bakoitzarentzat. Aldaketa hori indarrean dagoen araudira eta lehen aipatutako printzipioara egokitzen da, hau da, zabor gehien sortzen duena gehiago ordainduko du. Eta eredu horrek ekitatiboagoa izateaz gain, hondakinen murrizketa eta berziklapena sustatzea ere du helburu. Laburbilduz eta amaitzeko, neurri honekin, Amorebita Etxanok hondakinak kudeatzeko sistema ekitatiboago baterantz pauso sendo bat ematen du. Aldaketa horrek Europako legeak betetzeaz gain, gure herritar guztien ongizatea ere zaindu nahi du hondakinak biltzeko zerbitzuak iraunkortasunaren eta ekonomia zirkularraren aldeko apostua egiten duen udalerri batentzat egokia izaten jarraituko duela bermatuz. Irailetik aurrera, ez bakarrik irailekoa. Erresibo bi, irailetik aurrera. Irailetik aurrera. Mi esker. 9. kontua. Ondokaren berri eman. Ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana. No sé quién estaba hablando. Ah, Alicia, perdona. No, sobre este punto. Ah, vale. ¿Has terminado? Sí. Vale, parcato. Que mi calendario en junio solo llega hasta el día 30. Entonces pone que la boda es el 31 de junio, parcato, Y entonces yo quiero pensar que ha sido el 31 de mayo, ¿no? No hemos llegado a las bodas. No hemos llegado a las bodas. Ahora entrábamos. Ah, perdona. Que no pasa nada. Parcato, Yo por eso he preguntado No te si preocupes. estamos en el 9. He preguntado si estamos en el 9. O sea, que yo mi reloj también va de parcato, No, que no pasa nada. 9. puntua. Ondokoaren berri eman. Ezkontza zibilak egiteko alkatearen eskumena eskuordetu izana. 2025ko 1211 alkatearen dekretua. Estar mesedez? Bai, egunon. Eskontzak. Lehenengo, hilabeteko eskontzak, bai. Estertol Bizkozana, nire esku iztea ondoren dauena. Alberto Criado Puente eta Gemma Núñez Beato jaunanderen arteko eskontza 2025ko maiatzaren 31an izan zen, 12etan. Ahmed Jadia Buyema eta Malika Bein jaunanderen arteko eskontza 2025ko maiatzaren 31an ordu batan. Bigarren, Ander Uriarte Pujana zinegotzen esku iztea, Eneko Barreiro Ramos eta Carmel Herranero González jaunanderen arteko eskontza 2025ko maiatzaren 31an, eguerdiko 12:00. Hirugarren, Sonia Cabezaldana zinegotzearen esku ustea, Jon Urkullu Mujika eta Letizia Abad Ribaduia jaunanderen arteko eskontza. Ekainaren 13an izango da, izan zen, ordu 1:30. Eta Roberto Martínez Garrido eta Goizalde López Uria jaunanderen arteko eskontza, ekainaren 21an, erderaz 31 pinten du, hori 21. 12:30. Eta honen berri mota. 10. puntua. Alkateak eskuordetuta tokiko gobernu batzordeak hartutako erabakien berri ematea. Estar mesedez? Bai, tokiko gobernu batzordeak 2025ko maiatzaren 30etik 2025ko ekainaren 20ra hartutako erabakiak zerrendatuko dauz. Bat, Amorebietako Gregorio Mendibilkaleko 12. zenbakiko lehengo solairuan dagoen 6.511 registro finkaren banaketa horizontalerako lizentzia. Bi, Amorebietako 9.799 zenbakidun erregistro finka bereizteko lizentzia. Hiru, Esleitu Amorebita Etxanoko udal argiteria publikoaren instalazioen funtzionamendua, kontserbazio eta egokitzapena kontratatzeko zerbitzua. Lau, obra lizentzia luzatu Dudea auzoko 13 zenbakian dagoen bidania errota baserria osorik birgaitzeko.
5. Onartu San Miguel kalearen azpiko San Martin errekaren zeharkako drainatze horba berrezartzeko proiektua. 6. Onartu Amorebieta Etxanoko San Miguel kalearen azpiko San Martin errekaren zeharkako drainatze obra birjartzeko kontratazio espedientea. Eta 7. Obra lizentzia Boroa Industrialdea UI13 sektorean Boroa enpresa parkeko 3B partzelan dagoen eraikinean solairu artea eraikitzeko proiektuaren lehenengo eta bigarren faseak. Eskerrik asko, Ester. 11. puntu, adierazpen instituzionala ekainako 28 LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta arrotasunaren nazioarteko eguna. Jon, mesedez? Bai, egun danoi, bihar ekainako 28 LGTBIQ kolektiboaren arrotasunaren nazioarteko egunan, aldarrikapen bat irakurriko dut, talde politiko guztiek adostu duguna. Ekainaren 28an LGTBIQ+ kolektiboaren sexu askapenaren eta arrotasunaren aldeko nazioarteko egunean aniztasunetik eskubide eta bizikidetzarekin dugun konpromisoa berresten dugu. Kolektibo horren eskubide eta askatasunen aitortzan lortutako aurrerapenak ospatuz. Jardunaldi hau ez da ospakizuna bakarrik, egindako bidea eta oraindik benetako berdintasuna lortzeko egin behar den lana gogoraztea ere bada. Komunikabide nagusienen estigmatizazio saiakerek eta manipulazioak zein eskuimuturreko diskurtsoek cis-hetero arautik ateratzen diren bizitzak ezabatu nahi dituen honetan, inoiz baino garrantzitsuagoa da nondik nora gatozen ospatzea eta aldarrikatzea. Oraindik egiteko asko dago, baina eraso LGTB+ fobikoen datuak gora doaz, armairuak presente jarraitzen du gure bizitzako arlo guztietan, diskurtso patologizatzaileak ugaritzen ari dira eta ondorioz gure bizitzak arriskuan daude. Funtsezkoa da injustiziaren aurrean ahotsa altzatzea eta gizarte bidezkoagoa, inklusiboagoa eta aniztasuna errespetatzen duena eraikitzen laguntzea. Ekintza kolektiboaren bidez bakarrik egin ahal izango dugu aurrera aldaketa erreal, sakon eta iraunkor baterantz. Norbanakoren konpromisotik hasi eta politika publikoetaraino. Badakigu azken urteotan sexu eta genero aniztasunaren onarpena handitu egin dela, eta aurrerapen hori hainbat pertsona, elkarte, erakunde, kolektibo eta erakunderen etengabeko lan konprometituari esker lortu dela. Hainbat esparrutatik kontzientziak ikusarazten, sentsibilizatzen eta eraldatzen lagundu baitute. Prozesu horretan, Euskal Gizarteak erakutsi du gai dela aurrera egiteko, oztopoak hausteko eta guztiontzako askatasun eremuak irekitzeko. Gaur egun, arrotasunez esan dezakegu gizarte bat eraikitzen laguntzen ari garela, non pertsona bakoitza izan daiteken eta bizi daiteken armairurik eta loturarik gabe, aurre iritzirik, estigmarik eta beldurrik gabe. Baina badakigu oraindik bide luzea dagoela egiteko. Babeskeinu bakoitza, ikusgarritasun, ekintza bakoitza, LGTBIQ+ eskubideen aldeko hitz bakoitza funtsezko urratsa da lortutako lorpenak sendotzeko eta aurrera egiten jarraitzeko. Ekainaren 28a ez da oroitzapenezko data bat bakarrik, ekintzarako premiazko deia baizik. Amorebieta Etxanoko udaletik giza eskubidekin dugun konpromisoa berresten dugu eta herritar guztiak ausardiaz jokatzera, gorroto diskurtsoen aurrean isilik ez egotera eta edozein indarkeria, diskriminazio edo eskubide urraketa salatzera animatzen ditugu. Berdintasuna eta askatasuna ezin diren negoziatu. Amorebieta Etxanoko udalak konpromesua hartzen du gure herriko LGBT+ pertsonen bizitzen gaineko diagnostikoa egin eta honetan oinarritatutako ekintza plan integral bat abiatzeko. Prozesu hau herriko LGBT+ mugimenduko kideekin batera egiteko konpromisoa hartzen dugu. Eta egon ezean erreferente eta norbanako ezberdinak aktibatzeko modua sustatuko dugu. Horregatik guztiagatik, herritar guztiak sentsibilizazio eta aldarrikapen ekitaldietara batzea gonbidatzen ditugu. LGTBIQ+ pertsonen eskubideen defentsa eta sexu eta genero aniztasunaren aldeko borroka Euskal Gizartearen identifikazio elementu izan daitezen. Azkenik, gogorarazi nahi dugu LGTBIQ+ eskubideen aldeko borroka herritar guztien erantzunkizuna dela. Ezin dugu onartu gorrotoa eta intolerantzia nagusitzea.
Gaur, inoiz baino gehiago, gure aniztasunean bat egin behar dugu, elkarrekin eraikiz eta lan eginez, etorkizunean pertsona guztiok duintasunez, errespetuz eta askatasunez bizi gaitezen. Amaitzeko, LGBT+ pertsonen bizitzak egunerokotasunean bizigarriak izateko lan eta borrokatzen ari diren kide eta kolektibo guztiei eskerrak eman nahi dizkiegu, guztiak zoriondu nahi ditugu, arrotzeko moduko mugimendua osatzen dugulako. Gure bizitzek balio dutelako gora ekainaren 28. Eskerrik asko, Jon. Eta azkenengoko puntora joko dugu. Ai, Alicia, barkatu. Eskerrik asko. Vale, egun ondan hori. Este 28 de junio volveremos a salir a las calles a conmemorar los disturbios de Stonewall de 1969 y a rendir homenaje a todas aquellas personas que han puesto su cuerpo para defender la libertad y la igualdad. Los derechos de las personas LGTBI deben ampararse en cualquier rincón del mundo. Este año se cumplen los 20 años de la aprobación del matrimonio igualitario. Ningún derecho está garantizado para siempre. Cuando el odio avanza, los derechos LGTBI son los primeros en ser atacados. Aún hoy, millones de personas LGTBI son perseguidas, violentadas o condenadas por su orientación sexual, identidad o expresión de género y características sexuales. Los derechos se conquistan, se defienden y se disfrutan. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ez bat egiten dugu Aliziaren untze botateko hitzartzeagaz eta gure partetik eskerrak emon, gure ekarpenak aukera aukin dugulako gure ekarpenak deklarazio honetan sartzeko. Beste barik. Eta, bueno, azkenengoko puntora joko dugu orain bai. Eskariak eta galderak. Bego? Egun ondan hori. Gu zentzu honetan gaur, nolabait argibideak eskatzera gatoz, ze duela astebete gutxi gora bera, konturatu ginen udalbatza honetan, justo aurrez aurre Pradales lehendakariaren argazkia jasota zegoela, ez? Orduan, argibideak eskatzera gatoz, handi batean, hasteko ez dugulako ulertzen zer egiten duen Pradales lehendakariaren argazkiak osoko bilkura baten, esan nahi dut, uste dugulako legeak ez duelez aurreikusten beharrezkotasun hori, erabaki hori gutxienez edo bederen hartu beharko litzatekela denon adostasunarekin edo deferentzia pizka batekin den hori jakinarazi beharko litzaigukela, ez? Egia da beste Pradales ez den beste lehendakari batzuk ere izan ditugula, besteak beste Patxi López, eta Patxi Lópezek ez du udalbatza honetan lekurik izan. Egia da eta gu ez gara, eta hau argi utzi nahi dut, hau defendatzera etorriko, baina egia da legeak beste simbolo eta argazki batzuk ere beharrezkotzat jotzen dituela eta udalbatza honetan ez direla jasotzen. Uler dezakegu batzuek igual adizkidetza intimo bat izatea edo izan dezakezuela igual Pradales lehendakariarekin, baina horrek ez du zilegi egiten udalbatza honetan behintzat boskatu gabe edo gainontzeko jakinarazi gabe Pradales lehendakariaren argazkia jasotzea, ez? Ez dakit, aprobetsatu zenezakete gainera aurrezteko ere, bere garaian batzokian zeneukaten pankarta gigante hori ere onak hartzen ezaketen, ez? Egoera berdinean edo honek ere aukera edo beta eman diezagukegu, horren beste gustatzen ezaizuen Martzelen beste argazkiren bat ere guk hemen eskegitzeko, ez? Orduan honen inguruko argibideak eskatzera gatozkizue. Argibide bat bez, osea, beste ikur batzuk dauzen moduen, ikurriña Pradales lehendakaria da danon Euskaldun guztion lehendakaria gaur egun. Eta ez da beste argibiderik. Kontrakorik ez dugu esan, danon ordezkaria da, Patxi López lehendakaria ere danon ordezkaria esan, eta gutxienez erabaki hoiek, eta ez dakit hori igual idazkariak berak badaki, ez dakigu erabaki hoiek osoko bilkurako edo udalbatza honetan eskegi edo eseki daitezkeen simbologiak adostasunez hartu beharko lirateken edo ez dakit. Galdetzen dugu bereziki olako beste egoerarik ez da, orduan ez dakigu behintzat
deferentziagatik jakinaraztea ondo legoke zuek inpositiboki hor plasmatu beharrean. Eta Aliziari galdetzen diot, PSeren ordezkari gisa, zer iruditzen zaion beste gabe? Pues sinceramente ni me había fijado, ¿eh? De verdad, Alba y yo hemos comentado lo mismo, porque nos pilla que yo ni me había fijado, lo siento, de verdad, no. Vamos, yo te agradezco que me menciones a Pachi López, pero yo de verdad que no me había fijado. Sí, sí, también fue el... Efectivamente, no, que tienes toda la razón. Sí, sí. No, es que... Ondo legoke ez, eguzkirako ere, naiz eta, igual hemen jarri zenezaketen eta horrela eguzki pizkat kentzen dizu eta itzala egiten dizu. Isidoro? Posipinta? Eta zergaitik ez ba erregi? Nik ezagutu dut hemen holango fotoak kentzia, ni lehenengo ayuntamientuen kendu ziren fotoak, Frankon foto hori gontzan da. Ez du jakin ipintzen duzuzela fotoa behoi? Bukatutzat emongo dugu gaurko plenoa, Jasonek joan beharra dauka, así que bukatutzat emoten dugu eta, lasai.